Uste dut, gaudela hainbat enpresa barneratu dugula euskera politika edo euskararen normalizazioaren kultura bat, baina oraindik ere hainbat eta hainbat enpresa ez dute abiatu bide hau, ez? Eta bitxia da, ze iruditzen zait izugarrizko giza kapitala galtzen ari dutela. Ze, ziur nago, Arabako enpresa guztietan langile euskaldunak daudela, langile euskaldun horientzako lehenengo eta lehendabiziz nik uste dut zerbait positiboa izango zela euskara plan bat txertatzea edo euskararekiko normalizazio horretan hastea, eta beste bide batetik begiratuta, ziur nago baita ere, enpresa hoien bezero zein hornitzaile askotan badaudela ere bai euskararen normalizazioan abiatuak diren enpresak, eta baita ere enpresa horrekiko harremanak euskaraz eskertuko lituzketen pertsonak, ez? Orduan, nola ikusten dudan, esaten zuena, pixkat ahaztuta hainbat enpresetan, eta ordea, beste enpresa multzo batetan nahiko kontzientziatuta, ez? Orduan, bi mutur bezala, ez? Ustut hemen beltza edo zuria ikusten dela askotan, eta tarteko gris eskala txikia daukagula, ez? Euskara kontuetan. Bai uste dudala, enpresaren zuzendaritzatik bultzatzen denean kontu honekin, lorpenak segituan lortzen direla, baina igual beste gauza batzuk segituan barneratu ditugun bezala, ez? Bastakit berdintasunaren kontzeptuak edo arrakala salariala, holako kontzeptuak segituan txartatu dira igual zuzendaritzetan, euskararen ez horren beste, ez? Eta hor, 40 piko urte ja dauzka euskararen legeak, eta oraindik badirudi jarraitzen dugula pentsatzen poliki-poliki horretan, eta ja egingo dugu, eta, bueno, ez dakit, ez? Eta zentzorretan iruditzen zaidala, ez daukagula egoera bat Gipuzkoarekin alderatzeko, adibidez. Gipuzkoan segituan enpresa askotan oso barneratuta dagoelako, oso txertatuta dagoelako, badaude Gipuzkoan ere hainbat eta hainbat enpresa euskaraz aritzen direnak, eta hemen, ziurrenik Araban begiratuko bagenitu euskeraz lan egiten duten enpresak, askoz gutxiago izango direla proportzioan, eta gehiago topatuko genituela hori bai, euskararen txertatze bide horretan eta normalizazio bide horretan hasiak direnak. Eman behar diogu balio erantzi bat euskarari, ez? Eta hori da nik faltan sumatzen dudan, adibidez, hau askotan errepikatzen dut, eta ziurrenik norbait egia entzun da izango dit, ez? Baina administrazioak Araban zerbitzu asko kontratatzen digu enpresei, eta zerbitzu horietan, edo zerbitzu horiek euskeraz jasotzearen aipurik normalean ez da egiten. Orduan, nola izan daiteke, ez? Arabako Foru Aldundiak kontratatzea zerbitzu bat, eta Arabako Foru Aldundiari posta sola ematea, zerbitzu emango duen enpresa horrek gaitasuna izatea euskeraz emateko edo ez. Batez ere, daramatzagunean ja hamarkadak eta hamarkadak gure funtzionarioen euskarara planekin eta administrazioak euskararatzen, eta ez, nik uste dut ez dela inondik inora berdina, enpresa batek zerbitzu hori eskintzeko, elebitan eskintzeko ahalmena izatea edo ez. Eta ordea, ez dugu baloratzen, zergatik. Imaginatzen dut badagoela holako balasta bat, ez? Oraindik gaitasun nahikorik antzematen ez delako, eta bada espada aurrera pausuak ematen ez dituzten enpresak eskaltetzeagatik, edo, 40 urte euskararen legeak, eta oraindik jarraitzen dugu horrela pentsatzen, ez? Behar bada, ez da, nik martxa aldatzeko garaia dela pentsatzen dut. Eta pazientzia asko izan dugula, eta izan dugula modu bolondresean euskararen proiektura gehitzeko hainbat eta hainbat egitasmo, baina nik ikusten duena da euskara erdigunera administrazioek eramateko lanabesak dituztela, eta horiek ez direla erabiltzen, ez? Guri pasatzen zaigu, ez baldin badugu enpresatik arnasuneak bilatzen eta ez baldin badugu bultzatzen, etortzen zaizkigula
unibertsitatetik mutiko berriak lan egitera Orekara, euskaldunak izan daitezkeenak, baina joera bat izango dutenak gaztelaniara, ez? Eta ordea, lehenengo harrera horretan, argi uste maldin badiozu, euskaraz aritzeko gaitasuna badagoela enpresan, bere aukera dela, enpresarekiko harremana ze hezkuntzatan izan nahi duen, edo bere arduradunarekiko harremana, edo bere lankideekiko harreman hori, orduan sartzen dira. Baldin badago bultzadatxo hori, eta behin ohiturak finkatzen direnean gainera gero jaz dira aldatzen, orduan nik uste dut ez dela modu espontaneo batean sortzen, baizik eta kudeaketa bat baldin badago atzetik sortzen dela. Eta azkenean ez da gauza bat behartu behar dena urtero edo gombazarena gainean, edo ez da seinale aproposak jarri, mezu aproposak bidali, eta gero sortzen da. Baina bai behar duela hausnarketa bat eta kudeaketa bat. Azkenean zuzendaritzaren kontra ezin da enpresa bat euskararatu. Euskararatu ez beste ezer. Azkenean, zuzendaritza batek hauspotu behar du euskara talde bat. Eta liberatu behar ditu pertsona batzuk euskara talde horretan egoteko, eta jarri behar ditu baliabideko batzuk, ez dakit aholkularitza bat izateko, edo euskara plan bat sortu eta gero jarraitzeko. Eta behin oinarri horiek jarrita gero tortzen da, zure langileriaren erantzuna, ez? Baina oinarri horiek zuzendaritzari dagozkio zalantzarik gabe. Hori giza faktore bat da, guk informatika munduan askotan borrokatu behar dugu, ez? Aldaketaren erresistentzia horren kontra, ez? Aldaketa gizakiak normalean aldaketa den ororen kontra egiten du. Eta segituan irudimenago baino bizkorrago doa, ez? Eta segituan ez dugu, euskara plan bat zertatu behar dute gure enpresan, jazta, biegunetan, edo euskara egiten dut edo kalera noa, ez? Eta hori, zer egin behar da, komunikazioan oso ondo aritu, ez? Guk euskaraz lan egiten dugu aldugun esparruetan, baditugu gure arnasguneak identifikatuta, baditugu gure euskara politikak, baina baditugu ere euskaraz hitzik egiten ez dituzten langileak eta egingo ez dutenak. Eta Orekak bere baitan dauka hori, guk badakigu Orekaren parte bat zeharo erdalduna dela. Guk baditugu, ez dakit, Galiziatik edo Madriletik lan egiten duten lankideak. Horiek asmoa ez da euskararatzea, ze badakigu haiek ere ez dutela nahi. Orduan, ziurrenik komunikazioan aritzea da gakoa, nahiz eta enpresak argi jartzen duen ere maila gainean. Guk nahi dugu euskaldun kopururik handiena eta ahalik eta lan gehiena euskaraz egitea. Eta gainera hori da, enpresa honen gehiengoaren sentimendu bat. Orduan, bilatu behar da, non dagoen Oreka, ez da. Eta azkenetan gauza txikiekin asko lortzen da, ez? Nik esaten zuen Madrid edo Galiziako lankide guzti hauek inork ez zer inposatu gabe, eta baina haiek iten lau hitzoiek erabiltzen dituzte. Gure lan atarian, berriak eta publikatzen duazenean, berri asko, soiek euskeraz publikatzen dira. Baina ikasi dute, non itzuli ditzaketen. Eta, ez da inongo dramarik, ez? Hasieran igual, iruditu daitekenaren kontra, ez da ezer pasatzen. Euskara beste hizkuntza bat besterik ez da. Ez da horren oztopo handia, zure lan harremanekiko, zure lanka ibilbiderako, ezertarako, ez. Ni beti kontatu dute, hasi ginela pentsatu gabe, edo ez zela modu ordenatu batean edo planifikatu batean egin. Harreman asko euskaraz sortu ziren. Eta betidanik enpresaren izenean bertan dago txertatuta euskara, baina enpresaren irudi korporatiboan egiten genituen hainbat eta hainbat ekitaldietan presente zegoen euskara, eta hor egon zen lehenengo egunetik. Gero konturatu ginen, hasten ginen enean, arautu beharra zegoela. Gero baita ere, gu jasotzen dugu, Araban oso ohikoa da, ez? Euskeraz jakin dakiten pertsonak etortzen zaizkigu, baina erabileran
ez dira horren trebeak, orain dela hainbat urte ez dutelako erabiltzen, edo ikasi zuten baino gero ez zuten garatu, orduan jende horrekiko modu kontziente batez, joan jartzen eskaileratxoa, joan daitezela pausuak ematen. Nahi ditugu arnasuneak handitu, guk gure erronka nagusia zen, enpresa eta orekako edozein langileren arteko komunikazio guztia elebiduna izatea. Orduan, gure langileen esku izatea nola nahi zuten informazioa edo nola nahi zuten komunikazio korporatibo guztia, hori lortu da. Orekako staff departamentu guztiak, administrazioa, marketinga, giza baliabideak, zuzendaritza guztiak euskeraz lan egiteko gaitasun hori daukate, eta haiekin izaten diren hartu eman guztiak euskeraz egin daitezke. Horrek esan nahi du, orekan lehenengo egunean sartzen den pertsona batek erabaki dezakela enpresarekiko erlazio euskaldun bat izatea, bere lan kontratua euskera sinatzea, bere helburuak euskera sinatzea, eta hortik aurrera guztia egitea. Gero, egunerokotasunean eta lanean hasten garenean bezeroeketan, dauzkagu ezberdintasunak. Depende, erdi mailako arduradunak batzuk baditu euskaldunak, beste batzuk ez, lantalde batzuetan euskaldun kopuru handiagoa daukagu, beste batzuetan txikiagoa. Orduan, zein da erronka, arnasgune horiek handitzen joatea, ez? Guk lantalde asko egiten dugu, taldeko bilera asko egiten ditugu, eta talde batzuetan badago euskera nahiko presente eta beste batzuetan ez hainbeste. Hainbeste ez dagoen enpresa horietan, hor pentsatu behar dugu pixkanaka nola bultzatzen joan, eta ez da lehen esan duguna, ez? Txuritik beltzera pasa behar, baina adibidez, bilerak esan daitezke gaztelaniaz baino, hasi gaitezke aurkezpenak euskeraz ikusten, eta hiztegi tekniko hori poliki-poliki barneratzen, eta barez. Eta gero, beste esparru batean, erabilera informalean, hor nahi dugu oraindik eragin, eta hor enpresak sortzen dituen ekintza asko, gure lan ordutatik kanpo edo egin alditugun ekitaldi, baskari, txango eta olakoetan, jarraituko du euskera taldeak erabilera informal horren bultzadan, batez ere ezagupena daukatenak, baina erabilera eskasa daukaten horiek bultzatzeko eta erabileraren datu apalago hori hobetzen joateko.